Gaur, martxoak 8an, trans, boiera eta emakumeok planto egin dugu. Kapitalismo heteropatriarkalari planto eginez bizitzak erdigunera ekarri ditugu. Lan guztiak utzi eta Euskal Herriko kaleak hartu ditugu. Gure herriak aldarrikapen, ekintza eta elkartasun feministaz betetzeko. Beraz, zorionak modu batean edo bestean hau posible egin dugun guztioi. Harreman eta gorputz eredu bakarra inposatzen digun heteroarauarekin, eguneroko eraso matxistekin kolpatzen gaituen patriarkatuarekin, injustizia patriarkalekin eta aberatsen privilegioekin amaitzeko indarra gara. Greba bizitzako eremu guztietan kokatu dugu, 5 ardatzetan bereiziz eta denon aldarrikapenak batuz. Pentsionistak, lan feminizatuak eta bereziki zaintza lanak aintzat ez hartzearen ondorioz, pentsio duinetara iristen ez garenon 70% emakumeak gara. Emakume pentsionistentzat 1.080 euroko pentsioak exigitzen ditugu. Honi aurre eginez, greba feministak hainbat sektore feminizatuetan izandako jarraipena azpimarratzen dugu. Garbikuntzan, irakaskuntzan, zaharren erresidentzietan. Eta emakume langileon borroka guztiak txalotzen ditugu. Emakumeon enplegu prekarioekin eta lanaldi bikoitzekin amaitu nahi dugu. Zaintza lanak egituratzen dituen heteroaraua eta familia eredu patriarkala arbuiatzen ditugu. Zaintzaren berrantolaketa soziala exigitzen dugu. Zaintza sistema publiko eta doakoa nahi dugu. Ardura kolektiboa hemen eta orain. Ez gara sistemaren ukazioan geratzen. Bizitzak erdigunean jarriko dituen jendarte berri bat imaginatu eta proposatzen dugu. Bizitza sostengatzeko ardura kolektiboa eskatzen dugu gure jendartean. Paktu sozial berri bat eskatzen dugu. Lanaren esplotazioa, kapazitismoa, arrazakeria eta sexu generoaren arteko berezikeria gainditzeko gaude greban. Gure lurraldeetan eta gorputzetan burujabe izateko. Lana eta aberastasuna modu justuan birbanatzeko. Bazterreko subjektuok gure aurkako biolentziarik gabe aske izan nahi dugulako.